lehendakariak aukeratu nau, sailburuen artean, ba, gobernuko erabakien berri emateko, eta gobernuaren izenean hitz egiteko. Eta gobernuak bere oinarria dauka, EAJ-ak eta PSE-ek egindako koalizio hitzarmen batean, eta beraz, hitzarmen hau da agintzen duena, eta bueno, honen bozera malean naiz ni. Nik ez dut tonu aldatu bozera mailaren eta oraindik alegindu naiz, aurreko lau urteetan, Jaurlaritzan tokatu zaidan, kudeatzea tokatu zaidan, arloaren berri ematerakoan erabili dudan tonu berbera erabiltzen. Jaurlaritzan egin dugun azterketa da, martxotik eskolara joan ez diren neskamutil askori zor zaiela eta gizarte honek zor diela. Batetik eskubidea delako eta bestetik behar izana delako hezkuntza bermatzea eta gainera komunitateak, hezkuntza komunitate osoak bat egiten du eskubide horrek izan behar duela modu presentzialean bermatua eta gure gogoetak horri buruzkoak dira. Hizkuntza, ba, huelga egon hori baino askoz gehiago da, eta aurrean daukagun erronka da guri Jaurlaritza bezala ba, erantzukizun handia dagokigu, baina uste dut hau egoera potolo baten aurrean gaudela, eta danon erantzukizuna beharko dela honi aurre egiteko. Jaurlaritza hezkuntzaren zati baten patronala da, eta mundu horrek bere konplexutasunean gainera dauzka egoera sozioekonomiko ezberdinak, egoera soziolinguistiko ezberdinak, dauzka guraso elkarteak, eta dauka oso garrantzitsua den gauza bat, eta da hezkuntza profesionalen kolektibo bat, oso importantea dena, lan asko egin duena itxialdiaren garaian, eta momentu honetan pisua handia daukana bere bizkar gainean. Konplexutasun hori da, Jaurlaritza aztertzen ari dena, eta uste dugu ba, konplexutasun horren arlo guziak ikutuz eta landuz bakarrik atera gaitezkela hemendik. Gizarte bezala gaur daukagun erronkarik handiena ez da 2020-2021 kursoa nola hasten den. Gure erronka da nola osatzen den kurso hau eta nola iristen garen kurso honen amaierara. Konbentzituta gaude danok. Hezkuntzak eta irakaskuntza prozesuak presentziala izan behar duela, eta horrek eskatzen digu da noi, alegin izugarri bat. Jaurlaritzari ere bai. Eta Jaurlaritzari adibidez eskatuko dio, sare publikoari dagokionez, ikastetxez ikastetxe gogo eta partekatu bat egitea eta ariketa bat egitea. Baina bai pentsatzen dugu Jaurlaritzak lehentasunak ere finkatu behar ditugula eta beraz erabakiak hartzen joan beharko dugula bizkanaka eta pausoz pauso. Dana batera ez genuke egin beharko, baina argi daukagu aktibitate ekonomikoa edo jardun ekonomikoa mantentzea lehentasun badala, argi daukagu martxoan edo apirilean gertatu etzen bezala gaur hezkuntza presentziala lehentasun badala, eta horrek ekarriko ditu berarekin ba, beste premia batzuk, ba, jantokiekin zer ikusia dutenak, eskolaz kanpoko kirolarekin edo beste aktibitateekin zer ikusia dutenak, eskola kirolak, kultur ekitaldiak, aisialdia, baina honi ezin diogu, osea, erantzun bat ez dago danetarako, eta erabakiak hartu behar dira, lasaitasunez, zuhurtziaz eta pausoz pauso. Autonomia erkidego honetan, ze Nafarroan ez da gertatu, eta iparraldean ere ez, eta Frantziako beste toki batzuetan ere ez, eta Espainiakoetan ere ez, baina hemen resistentzia handiak egon dira, momentu jakin batean lanera bueltatzeko, momentu jakin batean eskolara bueltatzeko, eta resistentzia horien argumentua beti izan da aurrena segurtasuna bermatu behartzela. Baina segurtasuna egunez egun da tokiz toki bermatu beharko.